Eguzkiaren berroaren eraginez, ura lurrundu eta atmosfera igotzen da. Bertan kondentsatutako lainak osatu. Ondoren, gora egiten duen neurrian, airezea hoztu eta prezipitatu egiten da. Ur horren zati bat erreka eta aintziretara joaten da, eta beste zati bat lur azpira. Urazpian, ura itsasora joaten bada, ura itsasora doan bidean oztopatzen bada itsasora joan beharrean, Aintziretara joaten da baina, aintziretatik errekara, nahiz da oztopatu, eta errekatik itsasora. Ibilbide bera egiten du beti ikusten duzuen bezala. ikus dezakezuen bezala, uraren zikloa behin eta berriro errepikatzen da. Gure ustez uraren zikloa ondo azaldu dugu. Ulertu duzu, ezta?